Badakizu zein den zure herrian aurtengorako onartu den aurrekontua? Ez dakate ideipe. Bai, gitxoko erabera bai. Ez. No, todavía no me ha llegado, por ejemplo, que suelen echarlo. Oraindik ere ez zaiteldu buzoira bota ohi dutena. Hortaz, No ezin sé, dizut todavía esan. no te puedo decir. Bai, zerbait entzun dut, bai, hori inguruan. Nik ez dakit egia esan, ez naiz horrelako gauzetaz enteratzen. Nire zenarra da horrelako kontuak daramatzana. Kasu hondan Elgetakoa izango zen 2.240.000. Zer iruditzen zaizu zuri kopuru hori? Ondo izango da. Nongo da. Nik ez dakit. Joe asko, ez? Ondo iruditzen jata. Bueno, nik hor da adituak eta, bueno, etxate gizki pentsatzen. Oin zertarako erabaltzen da beste gauza bada. Arrasateren kasuan 58.300.000 euroko aurrekontu bat aurkeztu da, zer iruditzen zaizu zifra? Bueno, lan esan da zifra nahiko handia moten daudala. Seguramente bihar egongo da herri barruan olako kantidade txarra inbertitzeko behar dan lekuetan. Ondo ikusten dut, kantidade aldetik. Bueno, me parece bien. Con esto de los parking, que no en todos los... Eso sí voy a hacer la queja. Ondo iruditzen zait, baina badaukat kexa bat aparkalekuekin lotuta. Euskal Herriko herri guztietan ez dago hemen dagoena, toki guztietan ordaitzen dela. Hori gehiagikeria bat iruditzen zait. Gune batzuetan doakoa izan beharko litzateke aparkatzea. Peseteta pasatuta asko da, uste dut. Bai, aurrekontu egokia, herriaren behar izanak kontutan hartuta. Kasu hontan pertsonako 1.989 euro egokituko ziren. Zer iruditzen zaizu? Ondo. Nik ez dakit, uste baietz. Bueno, niretako diru asko da. Bueno, nik pentsatzen dut ez dela gizki izango. Lehen esan dut zetarako banatzen dien gero hor zalantzat izan izke. Hori pertsonako 2.188 izango zen. Kasu hortan? Hombre, holan gero gutxitzen bozu pertsonako, pixka kantidade aldetik, igual eskastxo ikusten dut, baina bueno, azkenean norbanakoen impostotatik eta lortzen den dirua izan da, besta ondo dago. Bueno, pues persona, yo Pertsonako creo ondo que está dagoela bien uste también, dut. Azkenean garrantzitsuena ez da kantitatea korra, garrantzitsuena da zertan gastatzen den da nola, ez? Uste barri izanak handiak direla, eta, espero dut, politikari jakin izango dutela badaketa egokia egiten. Jubilauei diru izan beharko. Nik uste dute kalian da, honek, aksesibilitateak edo ibiltzeko ibili ezina deukenak eta ibiltzeko behintzat, hobeto behitu beltzakela horri buruz. Ikusi tokisan inbia zeben gela batzuk, itxeko yoga eta itxi, eta gimnasia, beste gauza batzuk. Eta hori, inzemen proiektua, eta hain momentuz, igual, pizkat gelditzuta dago, horrekin aurrera segitxia, adibidez. Bueno, nire iritsiz, ni hor egongo baniz, beste modu baten gauza batzu panatoko nuzkute. Garbitxasunean, adibidez, garbitxasunean, inbertsinuekin. Azketan hemen ikusten duz, zezango dut etxe zarpila badago, eta horremeste etxe bizitza falta dagoenetik, hor nik pentsatzen dut geixo landu imi gelitzakela. Berbain, ez da erreza izango, baina niretako hor ipineko nuke niko akatz. Gizarte zerbitzutara, batez be, etxe bizitzan arazoa pixkate hobetzera, eta bueno, arrasate berde eta ekologikoago bat eukitzera. Hombre, hay muchas cosas que hay, que todavía están ahí, las tasas de los autobuses en otros sitios las tienen más bajas que aquí. Beste leku batzuetan autobusen tasak hemen baino baxuagoak dira adibidez. Baina tira, dagoenaren barruan, erdizpurdi dauden gauza daude. Por ejemplo, a nivel de la circulación también se decía que esta calle Zirkulazioari dagokionez adibidez, bide hau norabide bakarreko izango zela esaten zuten, sarrera batekin eta beste aldetik irteera batekin. Baina oraindik ere proiektuan dago. Ez dakigu egingo duten ala ez.
Hombre, pues que lo lleven bien y lo dirijan bien todo. Ondo eraman dezatela eta dena ondo zuzendu dezatela. Kudeatu dezatela kudeatzen dutena baino hobeto. Uste dute ingurugiro eta nekazal mundura bideratutako laguntzak eta indartu beharko lidatekeela, gizarte zerbitzuen funtzionamendu orokorrean asko hobetu beharra dago, eta hor prestakuntza aldetik ere uste dut behar izan batzu badaudela, eta, bueno, gutxi da bera hori. Udaltasei eta zergei dagokienez, zer iritzi duzu? Asko ordaintzen da zure herrian? Bueno, urtero isotzen dabe. Hoxe, asko aldaben danak entzero, dana zerga dia, alde guztitxatik. Alde batetik eta bestetik, danetik pagau miezu, hau dala, beste dala. Bai, asko ordaintzen da. Adibidez, aparkalekuetan eta hemen beti da aparkalekua. Eta bai, asko ordaintzen da. Esatzen dana da, gauza asko mankomunidade, por ejemplo, lehen basurak eta bat eta bestia mankomunidade mailan. Zate ziren da, hola izango da, oinbe. Eta, bueno, hor sartu biega. Azken baten, oin basurak eta asko gixo igo dira, baina Europako zela dan, onartu biegu. Udaltasei zergei dagokienez ordaintzen dituguen horiei, ze iritzi duzu? Asko ordaintzen dela uste duzu? Hombre, bai, kantidadea pixkat altua da, baina azken beharrezkoa da. Azkenean gero herrisa funtzionatu behar da, gauzak eukitzia guztetan jaku, eta beharrezkoa izaten da kantidade hori destinatzia impostuetara, zergetara. Orduan ondo, bai. Muchos impuestos. Jaitsi ditzatela zergak. Los impuestos, ya está, eso es. Para mí, ya digo, el abuso ha sido el tema de lo... Esan dizut, niretzat gehiagikeria izan da aparkalekuena. Dagoeneko ez dute kobratzeko leku gehiago. Bueno, legealdi honetan, tasak orokorrian, ez beste, uste dut danak edo danak igoti dela. Ez dakiz egun dueno, barrezko esan tasik igotzia, kontuta hartuta, udaletxean aurrekontu hona dela. Egia da, aurreko bi legaldietan, hainbat inbertsio egin direla, eta uste dut orain tokatzen dela apur bat, hor gastatu den guztia orain ordaintzen hastea.